Basoak modu jasangarrian kudeatzea, desertifikazioaren aurka borrokatzea, lurren degradazioa geldiaraztea eta alderantzikatzea eta biodibertsitatearen galera geldiaraztea. Basoak eta mendiak elikagai iturri nagusia dira. Aire zein urgarbiak eskaintzen dituzte eta milioika animalia eta landare espezieren habitata dira. Ezinbestekoak dira. Horrez gain, 1.600 milioi inguru lagun basoen menpe daude bizirauteko orduan. Hala ere, gure jardueraren mehatxupean daude. Urtero, 13 milioi hektarea baso desagertzen dira eta animalien espezie ezagunen 22% desagertzeko arriskuan daude. Zer nolakoa izango litzateke? Seme-alabei eta ilobei lehen basoak nolakoak ziren azaltzea, hori ez litzateke inoiz gertatu behar. Balio handiko zerbait dago arriskuan. Ekosistema lehortarren erabilera jasangarria bultzatu behar dugu, baina batez ere, baso soilketaren eta lurzoruaren degradazioaren aurkako borrokaren bitartez. Gure erantzukizuna da eragindako kaltea konpontzea. Indiako Madhya Pradesheko estatuko biztanleek zuhaitzen landaketaren munduko errekorra hautsi dute. 76 milioi 12 ordutan. Ez gehiago, ez gutxiago. Umeak, politikariak, guztiak oso kaltetuta zegoen basoa berritzeko ekimen honetan inplikatu ziren. Gainera, errekorren Guinness liburuan ere sartu dira. Pariseko hitzarmenean, Indiak behar besteko konpromisoa hartu zuen 2030 baino lehen 85 milioi hektarea baso berreskuratzeko. Bertako gobernuak 6.000 milioi baino gehiago inbertitu ditu helburu hori betetzeko, baina azkar ibili beharko da. India munduko herrialde kutsatzaileenetakoa da. Badakizu zer egin dezakezun gure basoak salbatzen laguntzeko? Bat, bankuko eragiketak online egiten saiatu, inprimatutako ordainagiriak erabili beharrean. Ez erabili kartoizko edalontzirik eta mahai tresnarik, orriaren bi aldeetatik inprimatu, birziklatu, zenbat eta paper gutxiago kontsumitu, orduan eta kalte gutxiago egingo diegu basoei. 2. Egurra ez beste material batzuk erabili. Esate baterako, fruitu lehorren oskolen bidez egindako duralmonda, kalamua edo lastoa. 3. FSC ziurtagiria, Forestry Stewardship Council, arau bihurtu. Geure basoen kudeaketa arduratsua sustatzen jarraitu behar dugu. 4. Hau irakurritakoan, zuhaiz virtuala landatu. Sare sozialetan eta fundazioen webguneetan horrelako kanpaina asko eta asko zabaltzen ari dira. 5. Basoak zaindu ingurumenaren arloko borondatezko lanen bitartez. Familia guztiarekin egiteko moduko jarduera hezigarri, osasungarri eta zoragarria da. Lasaiago arnasteko aukera eskaintzen diguten zuhaitzez betetako munduaren alde.